Ikusmiran, han eta hemen. Leongo plaza nagusian gaude. Leon izena, erromatarrek eman zioten legio izenetik dator. Kristo aurreko 29 inguruan fundatu zuten 6. legioaren kanpamendu modura. Eta lehenengo mendearen amaieran, 7. legioa instalatu zen bertan. 5. mendearen hasiera arte. Legio hiria bere base iraunkorra bihurtuz. San Isidororen errege kolegiata, estilo erromanikokoa da ia osorik. Errege panteoi bat du, eta 12. mendean polikromatutako gangek erromanikoaren kapera Sistinoa deitzea eragin dute. San Marcos komentua, paradore nazional bihurtua, estilo platerezkoan egindako 100 metroko fatxada ikusgarriagatik nabarmentzen da bereziki. Santa Maria Katedrala, pulkra leonina, bella leonesa izenez ezaguna, gotiko estilokoa da, eragin frantziarra du. Eta Espainiako ederrenen artean dago. 13. mendean eraiki zuten, eta mugarria izan zen garai hartako arkitekturan. Kanpoko hormak minimora murriztu baitzituen. Eta, haien ordez, koloreetako beirateak jarri. Eta hori horrela, beirate horietatik barneratzen den argiak atmosfera magikoa sortzen du. Leon 2000 urte baino gehiagoko historia duen hiria da.